Eta hortik aurrera, aldala, hirugarren postuaz jabetzea. Egoera ez da txarra, esan nahi dugu, aurten 8 estropada izan beran, 14 estropada dira, liga luzeagoa da, eta posibilitate gehiago badituzte, hori horrela gerta dadin. Momentuz 4 jokatu dira, gaurkoa 5. da, eta badira beste gaurkoarekin kontatuta 10 estropada, eta, bueno, asko da hori. Eta txartxarera play-offa ere bai, eta hemen baldin badaude, hemen lagunenak daude, bintzat Portugalet eta Zierbenak Portugaleteko estropartan, 4. lekuan zelkatu ziren, Kaiku eta beste gainontzekoen aurretik, deustoren aurretik eta bar, eta, bueno, zalantzari gabe, mailari ustea, horixe helburua, eta ipatu nahiko nuke beste, Mikel, aurkezpean esan ez duguna, ur biziak direla. Koefizientea handiak, horrek zer esan nahi. Eta askotan urazalera begiratzen dugu, eta beti iruditzen zaigu berdin dagoela, eta ez, buelta hartzen duenean urak, korronteak indar handiago izaten du, non eta estropada leku honetan. Beraz, kaleen artean ere, bueno, ezberdintasun handiagoak izango dira. Eta orainik beste datu bat, lehen esan dugu, itxasoak ipar ikutu garbiagoa zuela, hortik olatua, bueno, orain bai haizea eta bai itxasoa ere olatuak, ipar mendebaldetik biak garbi. Nik uste dut, 4. eta 3. kalea, azken datu honek, hobeak egiten dituela, eta lehenbizikoa eta bigarrengoak kaskarrakoak. Baina Donostian ere ezagutu dugu, ona etorri eta entrenatzaile guztiak. Gaur lehenengoa txarra, eta lehenbizikotik autopistatik bezala ebil. Hori ere, gertatzen da, Hori gehiago ekialdeko haizearekin eta Urgul mendiaren babesori aprobetxatu. Ipar ekialdekoarekin. Gaurko haizearekin, ipar mendebalarekin da, seguruago izaten da, orain izaten ari garen pronostikoa. Bueno, arraunlariak epainen agindutara kokatzen ari dira, gogoratu lehen kaletik, Donostia arraulagunak izango dugula, bigarrenetik Hondarribia, 3. San Juan, 4. Igeldo aldetik Orillo. Eta 3 ontzia danik, nahiko txukun kokatuta ikusten ditugu, ez ordea oraindik Donostia arraulagunak. Orain babesa izango dute ateratzeakoan, Oriok batez ere, San Juanek. Orantxe, horari dira, Hondarribiak ez dakit, agian estatxa igual, korapila duta edo, Orantxe, ea bat, Donostiarrak, abantean garri. Begira, estriborreko arraunlariak abantean. Lehorretik zuzenketak egin. Bandera txuria gora, Erne. Balekoa, garbia. Eta Donostiarrak arriba Amenabar banderaren 2. edizioa, emakumeentzat, gogoratu, Eusko Tren Ligaren 5. jardunaldia dugula gaurkoa. Eta hasi da lehia, jaun Andreok. Eta San Juanek branka erakutsi du, San Juan eta Orillo, branka aurretik sartuta, segundu bateko galerarekin momentuz Hondarribia eta Arraulaguna. Eta aurkezpenen garaia ere bai, Lugainen ontziarekin Donostia Arraulagunak, eta ekain hiri arte, hortxe aprobetxatuz duen iaia guztia, pentsazazue, ikusten badituzue, zenbakiarekin. Aste honetan, dei batzuk izan ditugu, Euskal Telebistako Kirol erredakzioan, eta demoraldi hasieratik jarraitu ez dutenentzat, berriro emango dugu azalpena. Hor, borobilean ikusten den zenbakiak esan nahi du, zenbat aldiz izan den titularra arraunlari bakoitza. Eta konfirmazioa duena, berdez, horrek estropada denak tosta hortan egin ditu. Tosta horretan, eta hau ikusita, ondorioztatzen dugu, Nerea Txokarro dela, gaur estribor espaldan jokatzen ari den arraunlaria 3 estropada, jokatu dituena, eta gaur kanpoan geratu dira, Nerea Iraztortza, Oian Etxezarreta eta Usue Molina. Diferentzia gora, Hondarribia eta Arraulagunak 4 segunduko atzerapenarekin. Hemen Hondarribiarrak, Iker Kortezen kuadrilla, Estibaliz Gezala patroilanetan, eta Hondarribia lehia bizian ikusten dugu Arraulagunakekin. Eta hemen ere, Iratxe Hernandez eta Ane Marcos, estriborrean sartu diren emakumeak, Iker Kortez, 21 arraularirekin, ari da baina, kuadrilla honek ere gutxi gora bera, bueno, 5 samarra eta 13gotik 9 emakumeek, 9 estropada guztia jokatu dituzte.
Eta San Juanek branka sartu du Orioren aurretik, segundu bat, bi ere bai une batez. Donostia Arraun Lagunak 6ra, Hondarribi 6 aspira. Hemen batelerak, gogoratu, patroia, benetan titular Nerea Perez, eta gero bataz besteko adina ere baduzuela pantailetan. Estriborrean estropada guztia jokatu dituztenak, Ane Pescador hanketik eta Biki Piñeiro, Galiziarra Estriborre espaldan. Ez dakigu titularrak zein diren eta ez diren, gaur kanpoan geratu dira beste Oiana Zere Hijo, Ane Egia Zabal, Maria Elizetxea, Izara Olestaio bera, azken egortan hor jardun dena. Dagoeneko itxaso zabalean, lautrenek. Eta San Juanek bi segunduko errenta hori jori, eta Arraun Lagunakek beste bi Hondarribiari. Hiru minutuko lana, Ibon. Bai. Aizeak esan daiteke indar askorik ez, goazen hori jotarrekin. 27,2 bataz besteko adina, Xanti Zabaletaren kuadrilan. Eta hemen dira hori jotarak, 11 bateko tartea jadanik San Juanek hori jori. Estriborrean, Xanti batez ere erdikaldean egiten ditu aldaketak, Ortega, Leire Karate, eta bar, finko samarra izaten ditu, Paborrean ere atzeko hirurak hor ikusten ari gara, estropa dena jokatutakoak. Eusten ari da Orio, horren. Hiru segunduko tartetxoa lortu du, baina bat errekuperatu du Orio San Juan darren atzetik. Eta hori hemen gutxi da, gogoratu emakumeentzat bi luzez, iaboga bakarra. Eta hortxe entzun dugu orain patroiaren oihua garbi, minutu bat, eta hor gara kanpoan, da estropada hautsita garbi, Ibon. Garbi. Bi eta bi, lane. Ana Susperregi, daukat hemen alboan, Hondarribi, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Bueno, bosgarren estropada puntuagarria eta gauzak berdin segitzen du, ezta? Liga bera da, baina goitik San Juan eta Orio, eta betik zeuek gu Arraunekin borroka horretan ez da. Bai, hori da, borroka horretan gaude eta gure helburua azkenean hirugarren postu hori lortzea da. Ez derreixa izango, baina ea lortzen dugun. Playoffari beldur, Bai, egia esan bai, hirugarren postu hori aber lortzen dugun eta helburua hori da, baina borroka handia dago estropada guztietan eta ez derreixa izango, baina ea. Ana, hala ere, lehendabiziko denboraldi honetan, Euskotuen Ligan sartzare handia da. Bai, oso handia da, egia esan, hasian ez genuen espero, baina, gero geneskak negu oso nahi dute, eta azkenean sartu ingara, eta disfrutatzera, eta hirugarren postu hori lortzen badu, asko hobeto. Ia horrela den, gozatu, eskerrik asko. Bi esker. Horantxe gozatzen baino gehiago nik uste azken minutu hontan sufritzen izango direla Hondarribiarrak. 5-6 segunduko tartea aurretik Donostia Arraun Lagunakek. Ematen du hor balitzen hurbiltasun hontan, hobeto moldatu direla Donostiarrak Hondarribiarrak baino. Bueno, eta hemen aurrean, San Juan eta Orio. Giro ona ikusten da Arraunerako hor, Mikel, Olatu eskatak giro ona Arraunerako. Horantxe tartorik handiena San Juanek baitare. Argiziagoa. Mordoa Zarrosak, hirugarren balitzaren bila. Argiziagoa. Iratilarrenak heldu dio. 5 eta 40. Handa orain Orio. 4 gehiago. Atera, hortxe treneru bat, pasatxo esango nuke. Donosti orain, 11ko atzerapenarekin, epaimaian 5 eta 40 San Juanentzat, 5 eta 45 Oriorentzat. Eta ziagoak oso antzekoak, 5 eta 52 Arraun Lagunakek, eta 5 eta 49 Hondarribiak maniobra ostean, oraindik mantentzen da diferentzia, San Juanek Oriori 4. Arraun Lagunak 11 eta Hondarribi 20. Orain hori San Juanek, nahi baldin badu, Paborrera jotzeko aukera badu. Hondarribia oso atzean baitago. Eta itxasoak hori eskatzen du, Hori eskatuko dio, segurazko. Hori jo eusten ari da, San Juan darren atzetik, ondo. 4, 5, hortik gora ez da joan. Eta bigarren luzeak, normalean, diferentzia galtzen duenan, gehiago galtzen du. Lehenbiziko luzean Orio San Juanekiko, bigarrengoan baina. Hemen Arraun Lagunak, goazen Donostiarrekin. Eso es equipo. ¡Oh, bravo!
Bai. Hogeita mazai palan. Arraun eta Hondarribiren artean, 10 segundu eder, eta San Juan eta Oriren artean, 6 igo da tartea. Eta askotan esaten dugu, 5, 6 segunden guru horretan, orduan hausten dela azoka, agune oso ona San Juan darrentza. Itziar Eguren, Donostia Arraun lagunak, gu Arraun, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, zelako borroka 3. toki horretarako, ez da, Hondarribiarekin borroka bizian. Bai, azkenean, kontura, zebora ginozenan, 11 segundotan hor lautxalupa geunden, Hondarrarekin daukagu hor gora bera ondina, baina, gaur bentsat azkenean neskak ematen adia beraien onena, eta bazan garaia. Zerean, gauza bateatik besteatik, etzezigu estropa borobilakatea. Eta Subanek lehenago esan digun bezala, helburua 3. toki horri eustea playoffa saiesteko. Noski, aurten hori da kontua ez, laugarren hortan zen gelditzen, ze harrek playoffa jokatu behar duta, saiatu, ez hor gelditzen. Ziar, zein da kalerik onena hemen? Hoi, galdetzi dut nahi galdetuta, zer gauza esango izu. Kale honena tokatzen zaizuna, eta ez da, hortan arronain berdezu, ez buelta gehiagi eman horri. Sorterik onena. Mila esker. Kalea ona bihurtu behar da ez, Ibon? Bai, ona egin behar da, baina aukera garita. Aldala sosketatik onarekin. Bai, eta gero ona egin, hori. San Juanek ies egin du. Bai, hori importanean airean datu. Denboraldian zehar, lehen esan duzu eta egibi orobila esan duzu. Gutxitan ikusti dugu hau, hain zuzen. Estropada aurrera doan neurrian, aixa joatea eta San Juan darrek errenta hori zabaltzea, eta gaur bai. Bai, une honetan. Nagusitasun haundiz, gaur pentsa, azkeneko 3 minutuan hori 6 segundos hartu dizkio. Bueno, behar bada azteko tentsioa, txapelketare bai, Gipuzkoakoa, eta... Bueno, izan daiteke, orain asteburuan beste 2 estropada, Galiziatik etorri. Eta beste aintzat hartu beharrekoa, eta aipatu ez duguna, Miguel, 8 egunetan 4. estropada. Horrek esan edu, 2 egunetik behin estropada, hor sartzen diren, aldagai guztiekin, errekuperazioak, indarrak, plantilla zabalak, rotazioak, tosta aldaketak, eta abar. Eta beste dato bat, Ziaboga garaian Oriok Arraun Lagunaki 7 segundu, eta orain Orio eta Arraun Lagunaken artean 7 segundu. Horrek esan nahi du, Donostiaren ontzia txukuin xamarari dela. Eta Hondarribi, bestalde, atzean geratu da. Tartea orain, lehen Arraunek Hondarribiri 7, orain 18ra joan da. Progresiboki ari da. Arraun Hondarribiari diferentziatera. San Juan eta Orio, espero ziteken bezala, kaleari eutxiz. Iñaki Arostegi, Arratsaldeon Orio. Arratsaldeon. Bizkor, badirudi aurten San Juani aurre hartzea oso garesti hongo dela, Bai, hasieratik bagenekin San Juan oso indartu da bilela. Baina, gaur uste estropa politeten nahi gala, ez? Lehenengo luzean horre utzi jo, 4 segundu eta iritsi Ziaboga. Oain bigarengoan pixkat aldein digue, baina, difentzia begia estia hundik eta, oain dikan demoraldin izango ja estropak eta oain dikan utziko jo. Hori da, luzea da demoraldia. Bai, hemen oain dikan ustailan gaude eta estropa asko daude. Danean jarraitu behar da, buru gogor eta buru gogor jarruten danean, etorri daiteke, saria. Sorterik onena, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko. Zer den orain, Donostia Arraun Lagunak datuak aprobetxatzen, Orio alderantziz hortxe bere kaletik, Aruntza 3. 4. gora joan da San Juan darren ontzia, 11-0 bat San Juan darrentza. Garaipen garbia arrosentzat, hor da Orio, bai Orio, 10 segundu gehiago. Eta hemen Donostia Arraun Lagunak oso estropada polita egin da, 3. Oparean oso ondo moldatu da, Arraun Lagunak oso ondo. Itxura ona eman da, sentsazio onak benetan gaur, Lugainen ontziko neskek utzi dizkigutena. Eta Hondarribia, 2. kaletik 4. gora joan, eta oraintxe azken txampa. Bai Hondarribi, 52 segunduko atzerapenarekin, urrutitxo, demoraldian zehar ez dira gaur bezain atzean geratu, eta 11-0 bat 10 San Juan darrentzat denbora, Oriok 11-19,
hirugarren tokian, Donostia Raul Lagunak. 11 minutu, 18 segundu. Eta 10, eta begira, Arrosen poza. Festa giro latza dago hori bon? Bostetik bost. Habek pasaren aztean esan genuen, aro bat markatzen ari direla. Eta goza dezatela. Gaur garen nagusia. Denbora ez dugu eman lehen eta 11:43, 88 zehat mehat, euneneko eta guztiz. Estropada polita, mamitsua, eta argi dago azken 4 urtetako garaileak San Juanek berriz ere indar erakustaldia eman nahi duela aurtengo Euskotren Ligan. Gogoratu 10. edizioa izango da, jokoan dugu aurtengoa, eta galanta ditzateke 10etik azken 5 irabaztea. Aurrera Sara. Hementxe gaude Izaro Lestaiorekin, gaur lehorrean, suposatzot, ez dala gogorra izango, ez? Baina hor barruan egotea gustatuko litzaizukela, ez da, sorionak. Eskerrik asko, bai, barruan otia, azkenean diferentia baino, kanpotikan berdin sufritzen dugu. Bueno, 5-5, baldu mugarik aurtengo San Juanek. Denboraldian emaitzak lortzen ari gara, eta gaurko estropan emaitza boro biltzatorri gara, eta ikuste du lertzen deula, eta berror egiten du denboraldi guztia. Egia zan, irabazten nahi zarete, dandana, 5 garaipen, 4 bandera, eta aurkariak naiz eta saiatu hortxe dabiltza, ezin aurre hartu. Alare beti lehiaukiko dugu hori jokin, guke ezin dugu ez dara estropeikan palada jumergea hobetzen, zera faiatu ezke hori jo atzetik handak hau. Baina, ikusten dugu momentu zondo gazela eta bero horrela egiten dugu. Eta helburua zein da, gauzak horrela joango diala ikusita? Helburua banderak lortzia, danak irabaztia eta horrela bukatzen dugu. Banderak, txapelketak, Bai, momentu zena oso ondo. Izaro, gozatu, zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Hemen dira gaurko garaileak, Izaro Lestaiok eman dizkigu azalpenak, noski, norberaren posa, taldekide bezala bai, baina jakina, kanpotik estropa jarraitzea, ez da barruko partaidetza hori, ez? Ezberdina da. Bueno, tarte bat salkapenaren errepasoa egingo dugu, San Juanek 11-0-0-74, Oriok 11 eta 10, Arraun Lagunak 11 eta 18, Hondarribiak 11 eta 54, eta momenturik ederrena ekarriko dugu orain pantailan. Hemen dituzu ikusentzuleok, irudirik ederrenak, irudirik aipagarrienak, batetik ontzibarruan, Lugainene ontzian, bestetik Hondarribiarrak, Oriotarrak eta garaileak San Juandarrak. Egia zan, oraindik buruan ondo gordeta ditugu gure disko gogorretan, Ibon, kontxan irainean emakumeen estropadak egarritako irudi harrigarriaiek. Ura zer izan zen. Behar bada, eta estropada bat baino gehiago ikusi ditugu itxas hondiarekin, bat apartatu behar, eta ez, gertuen hori dagoelako, nik uste dut. Batez ere emakumeen txanda jokatu zen, 11etan, ze giro zegoen. Mugako baldintzetan. Bate baino gehiago, muga pasata ere bai. Ni tarteko trenerua erdia aterata, ez? Ia atzeko txoparaino, aterata, ikusi dituen prankaz. Ikusteko ederra, hori bai, hortan ez dago zalantzarik. Eta sorionez, inolako gorabera latzi gabe bukatu zen, eta hortxe. Bueno, hau esek, irudirik aipagarrienak eta orain arraunlariaren helburu den hori. Bandera, Donostiarrak arriba Amenabar banderaren 2. edizioa. Aurrenengoa, oraintxe bertan hartuko dute marka, San Juanek, 11-22-55, gaur 11-0-1-10, marka berri bat ere bai, noski. Ez dago hemen historia luzea. Horrela egiten da. Hori da, pausuz pausu, elastikoa.
Bestela, Xoxak. Eta Jaun Andreok, bandera ederra ere bai. Euskotren Ligan lidertzan dira, nagusitasun ikaragarria erakusten gainera donostiarrak. Eta hortxe duzuen Nerea Perez, patroia. Nerea Perez ere egonkortzen, era bat, pasaren urtean, marka. Hortxe, atzeko txopan txandakatu zibili zen, arraun luzea hartuta, eta era bat egonkor, era titular, garaipen handia lortuz. Ontzi garaile baduzunean, kanpotik errez esaten da. Aldaketak egin, sartu hau, sartu bestea, baina zuk gozea duzu, garaipena nahi dituzu, klubari dena eman nahi diozu, ulertu egin behar da baita ere entrenatzaileen erabaki sorta hori. Hor da, Nerea Perez, bandera ederra, eta Donostian lortutako banderek beti dute nortasun berezi bat eta xarma berezi bat, Ibon. Bai, jauna. Kontxako kontxan irabazitakoak direla ezinuka, eta Donostian. Eta begira goiko bandera horiek, bandera upera ere, iruditzen zait, gero eta aizea, gero eta indar gehiagorekin azten duela. Baldintzarik onenak seguru asko joan direla. Emakumeen Euskotren Ligarekin eta Euskolabel Ligari begira, baldintzak pitin bat okertuko direla. Hala dirudi. Hau da zerkapenak gogoratu, San Juanek orain 20 puntu, Orilok 15, Hondarribiak 8, eusten dio momentu zerkapenean 3. tokiari, Donostia Arraun Lagunak 4. 7 punturekin. Tartetxo bat babesleentzat, eta Jaun Andreok, gora Arraunak, hortxe dira Sanfandarrak, garaipen ederra ospatzen, eta irudi honekin bagoaz, iragarkiak eta jarraian gizonezkoen lehia 11. Donostiarrak Aiarriba Amenabar bandera Kontxako uretan.